Zarautzek galdu egin zuen 3-0 Eibarren, unbeko futbol zelaian. Mailari eusteko, hil alabiziko partidua zen, beraz, Zarautz hil da. Edo batek badaki, hurrengo astera arte, hau futbola baita. Ez da erraza, baina saiatuko gera azaltzen 3. mailan dagoen egoera. Bitartean, igande eguerdian, Eibarren jokatutako partiduko irudiak ikusiko ditugu. Partida laburtzeko esan, golak 2. zatian heldu zirela, partidaren ondarrean. Norbaitek garaipena merezi baldin bazuen etxeko taldea izan zela, eta argi eta garbi gelditu zela berdegunean, bi taldeak tentzioa handiarekin ekin ziotela norgehiagokari. Bazekiten bai zer jokatzen zen. Lehen minutuetan, hobeto hasi zen Eibar, aukera edar bat ere sortu zuten langara eginiko jaurtiketa polit batekin. Baina lehen zati bukaeran eta bigarrenaren hasieran, Zarautzek hartu zuen partiduaren agindua. Nolabait erritmoa hartu zutenean, zelaian toki aurkitu, eta Eibarren areara hurbiltzen hasi zirenean etorri ziren Eibarren golak. Ulerkaitza, baina hala izan zen. Gainera, etxekoen lehen golak min handia egin zion Zarautzi. Hortik aurrera nora ezean ibili zen taldea. Aukera garbirik ere ez zuten sortu, eta aldiz, Eibarrek golak ez ezik beste bizpahiru aukera argi ere izan zituen. Laburtzeko partidu arraroa, eguna bezalaxe. Igande goizean partidua, eguraldia ere txoro-txoro, hasieran eguzki beroa, bigarren zatian euri zaparrada eta freskoa, eta euriarekin batera, etxekoen golak zaparrada itxuran. Bazirudien urak talde bat ezabatu zuela eta beste indartu. Esandakoa, arraro xamarra. Justu gainera, Zarautz partidua bere erara mugitzen ari zenean. Beno ba, lastima, bosteko aurkariari, porrota onartu eta aurrera segi, hori da kirola. Eta orain zer galdetzen dute askok. Goazen zailkapeneko gora berekin. Ikusentzuleok adi gero belarriak tente ipintzazue, ez baita ez erraza, orain gelditzen den egoera azaltzea. Azalpenak beti ere Zarautzen ikuspuntutik emango ditugu noski. 3. mailan 3 talde jeisten dira, baina 2. B mailatik talde euskaldunak jeisten baldin badira, 3. mailatik ere gehiago jeisten dira. Aurten, Sanse 3. mailara jeisten da. Beraz, halaber, 4 dira 3. mailatik jeitsiko diren taldeak. 2 jeitsiera postu daude jokoan, eta 3 talde lehian. Atzo bitartean, Zarautzek zituen salbatzeko aukera gehien. Orain ordea, Zarautzek dauka etorkizun ilunena. Eibar dago 51 punturekin, Ordizia 39ekin eta Zarautzek ere 39 ditu. Atzetik dituzte jada maila galduta duten beste bi talde. Zarautzek golaberajea galduta dauka Ordiziarekin, eta igandeko 3 eta huts horren ondorioz Eibarrekin ia ere bai. -5 daukate Eibartarrek eta -8 Zarauztarrek golen alde eta kontrako ezberdintasun horretan. Azken jardunaldian Eibartarrek galdu eskero eta Zarautzek irabazi, ez dio inporta. 52 puntu izango lukelako Zarautzek eta 51 Eibartarrek. Baina ordea, Eibarrek berdindu eskero azken jardunaldian eta Zarautzek garaipena lortu, 3 gol baino gehiagotik lortu beharko luke Eibar atzean utzi eta sailkapenean gainditzeko. Ordiziarrei begiratu eskero, hauek Zarautzek egiten duen emaitza berdinarekin Zarautz atzean uzten dute. Beraz, egoera ez da ez bat ere erraza. Azken partiduak, Zarautz Santurtzi, Baskonia Eibar eta Arenas Ordizia. Fedea duenak, zertxo bait erraza bezala. Zarautzek egin beharrekoa, irabazi eta itxoin. Ordiziak ez irabaztea eta Eibarrek galtzea. Posible da beraz, animo mutilak. Hori bai, galtza eta laguntzailek lan desiente egin beharko dute astean zehar egoerari buelta emateko. Eibarreko porrotorrek min handia egin zuelako. Eta jaun Andreok, guztiok mareatu aurretik, beste kontu bat. Aurretik esandako guztia alda dezakena. 2. B mailara igotzeko 4 talde euskaldun arituko dira lehian. Seguruenik, eta horrelaxe espero dugu ere, Azpeitiko lagunonak ere bai. Beno ba, hoietariko norbaitek ditxosozko 2. B mailara igotzea lortzen baldin badu, edarra balentria, beno ba, esandakoa, berriz ere 3. mailatik 3 talde jeitsiko dira eta ez 4. Hau da, korapiloa, ezta? Beno ba, erantzun guztiak hurrengo asteburuko jardunaldia jokatu ondoren. Beraz animo Zarautzeri, eta borrokan jarraitu dezatela bukaera arte. Atzo bezalako egun arraroak ez baitira gehiegitan suertatzen. Hori bai, Eibarreko 2. zatiko 20 minutu txarroiek gogotik ordaindu dezake taldeak. Ez dadila horrela izan. Animo eta Santurtziren aurkako partida prestatzera eta noski irabaztera. 3 puntu horiek derrigorrezkoak baitira mailari eusteko. Animo Zarautz!